Aupa, kaixo danoi, egunon, zer moduz? Bueno, hemen baldin bazaudete, de finalistak zaretelako ez da. Hor lantxu bat egin dozuelako, gero ikusiko dugu zen lan ederroiek ikusiko ditugu. Eta finalista zarete, beraz, saria jasotzera etorri zarete, beraz, zorionak danoi, txalo bero bat zeuentzako. Bueno, book trailer lehiaketaren finala ospatzen dugu gaur. Eta nondi dator hori? Bueno, Galtzagorri elkarteak, Gipuzkoako Foru Aldundiaren laguntzarekin, ekimen bat jartzen du martxan, liburu gaztea egitasmoa. Eta egitasmo honen helburua zein da? Zuek gazteok irakurtzea, irakurtzaletasuna bultzatzi eta euskerazko irakurtzaletasuna batez ere. Hori eta gero, emon gatzue zuei aukera batzuk, liburu batzuen aukerak emon dotzuez, aukeratu dituzue liburu batzuk, eta simnosi tentagarri baten bideo egin duzu, eta esan beharra dakat, zelako lan ederra jaso ditugun aurten, kotiaten egonaz, eta flipa inot, bale? Zorionak danoi. Gero, bestetik, hor, kamera daukagu, ikusi? Esan, kaixo, agurtu, bai, streaming bidez gu jarraitzen dabiltza hortxe, finalera iritsi ez, baina hortxe, ikastetxetatik ikusten zabizen, kaixo Ane, Maren, Igotz, Aitortxu, musu handi badanoi, Bueno, eta orain bai, aurkeztuko ditugu gaurko laguntzaileak eta ordezkariak, bale? Batetik, Alex Gurrutxaga musika, Galtzagorri elkarteko zuzendaritza batzordeko kidea dago hementxe, txalo bero bat, berarentzako. Bestetik, Garbine Mendizabal, hizkuntza berdintasuneko zuzendari nagusia, bebai, eskerrik asko, txabalo bero berarentzako. Eta bebai eskerra Kutxa Fundazioari urtero ekitaldi hau gauzatzen laguntzen dutelako. Eta Ane Abalde gurekin daukagu gaur Kutxa Fundazioaren ordezkari gisa. Txalo bero bat, apa! Bueno, gero ipatuko ditugu sariak zeintzu direzen, baina ditugu abentura txangoak, escape roomak, bonuak, berronda berto 10 euroko bonutxuak eta 100 euroko bonutxuak badauzkagu hortxe gastatzeko. Eta besterik gabe, hasi ingo gara, bale? Oso edizio arrakastatxua izan da, ze Gipuzkoan guztira 169 book trailer aurkeztu dira, 1007 ikasle inguruk hartu duzue parte, eta epaimaiak 3 sari nagusi banatu ditu. Ikastetxen kategorian DBH 1 eta 2 mailen artean bat, DBH 3 eta 4 mailen artean beste bat, eta azkenengoa norbanakoen kategorian, bale? Gero bestetik publikoaren saria, zuek aukeratzen duzuen, ze bozkatzeko aukera izan duzuen, ez zue bakarrik zuen gurasua, familia, lagunak, ikusleguak, zergatik ez, eta guztira 970 boto jaso dira. Horitatik, 760 Gipuzkoatik iritsi dira, beraz, oso ondo parte hartzeagatik, txalo bero zeuentzako, barriro ber. Eta orain ikusiko dugu ontxe zeintzuk izan diren aurtengo liburu proposamenak ados. DBH 1 eta 2tik, hortxe, Artxipelagoa, Martin Etxeberria, Xabier Etxeberria, Alezambi eta Elkar Argitaletxearen eskutik. Gero, Mundua pitzaduta dago, baina antxe gabiltza oinez, Arkaitz Kano, ilustrazioak Isabel Ergeraren eskutik, eta Eren Argitaletxearen eskutik. Gero, bestetik, DBH 3 eta 4ko proposamenak izan dira, 2x2, eta nire nerabezaroko beste enigma batzuk, Jose Antonio Frantzesen eskutik, Queen Kong, Helen Bignalen eskutik, eta gainera, urtero bezala, ikaslek ezinbestekoen zerrendatik ere aukeratu dute irakurgaia. Eta orain saria banatzen hasiko gara. Publikoaren sariarekin hasiko gara. Hau, boto bidez erabaki da, esan bezala. Ikastetxe eta norbanakoen kategorian boto bana emateko aukera izan duzuen. Eta horten, Bizkaia eta Gipuzkoan sari banatuko dugu ikastetxen kategorian boto gehien izan dituzten taldeen artean. Ikus dezagun zeintzuk diren aurtengo sarituak. Ikastetxen kategorian 115 botorekin irabazlea da Iraiana taldea, San Luis Lasaia ikastetxeko taldeak Ibrahima Baldek eta Mertz Arzaiusek sortutako Minan liburuari buruzko book trailer egin duelako. Txalo bero bat, eta orain ikus dezagun beraien book trailerra.
kagula, ez da? Arazo txiki batak hau, ez da, bisotzak? Audioa ez da bila, ez da? Ja, konturatu naz, esan dut, igual, bueno, proposamen artistiku izan da, baina ez da izan kasua, aize pena. Bueno, konpondu bitxartin, esango dut, saria Ane Abaldek Kutxa Fundazioko ordezkariak emango duela, igo Ane mesedez, eta, bueno, sarituak be, igo daitezela, Adriana Rodríguez Gandasegi eta Iraia Noboa Amador. Venga, gora zeuepe, holan denbora egiten dugu bitxartian. Torri, Ane. Bai, bueno, honetxe dira, diplomak, bai, eta hoxe da publikoaren saria. A ber, sarituak, etorri. Ui, argi pixkatamen emotia posible da? Bai, oso ondo, bueno, zorionak. Bueno, nor da Adriana, nor da Iraia? Zu Adriana zara, hame mikrofonua. Ai, zer moduz, pozik zaudete? Zuen, nola hartu duzue parte? Osa, zelan izan da, benga, guazen zerbait egitera, hau egingo dugu. Konta, bizkat. Esan zigun gure irakasleak zegoela book trailer lehiaketa bat eta parte hartu genuen. Ai, ze ondo. Bueno, irabazi duzue, 100 euroko bonuan liburu eta diskotan gastatzeko, eta escape room baterako pasea, txalo bat! Gero kontai escape roomen zer moduz, Eta orain bai, ia guztiak konpondu da? Bai, uste dugu konpondu dela, beraz. Ikusiko dugu zuen book trailerra, bale? Etorri pixkatonea. Eta bat. Ni, Ibrahima, Konakraien jaio nintzen oso diru gutxiko familia batean. Txikia nintzenean, nire aita hil eta ama gaixotu egin zen. Nire anai txikia etxetik joan zen eta ni bere bila abiatu nintzen. Oso bidai luzea izan zen. Leku arriskutsuetatik pasa nintzen. Saldu eta maltratatu ninduten eta nire lagunak atzean utzi behar izan dituen. Minan irakurtzen ari zara? Bai, zu badakizu oraindik jendea maltratatu, jipoitu eta saltzen dutera? Nire bai irakurri dut eta irakurtzean nire pentsamendua guztiz aldatu da. Bestelako mundu baten alde bazaudete, Minan irakurri! Pero bat, eskerrik asko neskak. Bueno, Ane Abalde, eskerrik asko bebai urtero, egitasmo hau zuei eskerbe posible delako. Mi esker, ez dakiz bat izan nahi duzun? Bai, zorionak neskak, eta horro egon barzeate, azkenean publikoaren botoa lortzea ez da gauza makala, eta eskerrak ematea, nik bideoia ikusita neukan, zuen liburu zaletasuna eta baita ere mundua aldatzeko grina gurekin partekatzeagatik. Zorionak. Eskerrik asko, Ane. Eskerrik asko neskak. Bueno, dakago publikoaren beste sari bat, norbanakoen kategorian. Hemen, bueno, sari bakarra emoten da. Aurten 4 lan aurkeztu dira bakarri, beraz, animatzen zaituztet, datorren urtean, pixkat, animatea norbanakoen kategorian bebai, ze, hausarta da ez, bakarka animatzea, baina animatu. 473 botorekin, irabazlea da, Tolosatik datorren, Naia Elosegi Balentziaga! Lur Gaiazegik idatzi eta Unai Aranak ilustratutako azken dantza New Yorken liburuari buruzko book trailerra egin du. Beraz, ikus dezagun. Nire bizitza perfektua zen. Dena aldatu zen arte. Baleta, familia, lagunak, dena joan zen pikutara, eta bakarrik gelditu nintzen. Autoistripu bat izan zen nire aita galtzea eragin zuen.
eta nire etxipenaren eta tristuraren barruan, inork ez ninduen ulertzen. Hilabete batzuk geroago. Bai, New Yorkera joateko aukera dut. Egun hartatik aurrera, gogor entxeatzen hasi nintzen. Intxaur kraskagailua bestia nuen oinarri. Eta eguna iritsi zenean, Azken proba gaurkoan, Inge Zubiagarena da. lortu dut, orain nire ametsa beteko dut. Yorken ikasiko nuen zer zen benetako sufrimendua, eta nolakoa zen lehen maitasuna, baita maite mine ere. Bertan hasiko nintzen nire burua ezagutzen, eta ni nintzena definitzen eta onartzen. Beldurra ematen zidan, baina prest nengoen. Hau, nire historia da. Saria banatuko du Alex Gurrutxagak, Galtzagor elkarteko zuzendaritza batzordeko kidea, gora eta igo dadia bebai, Naia Elosegi Valentziaga. Nuntzaude Naia? Txalo bero bat. Bai, gaur igotzeko dakagu bizkate rollo laberintiku. Ondo zaudet, ez da? Amen. Txalo bero bat, beraientzako amen dakazu, Alex. Eskerrik asko. Bueno, Naia, zelako lan polita egin duzu? Dantzan azaltzen dena zuzara, zuk dantzan egiten duzu edo? Ai, zure izpat horri da? Nun dago? Nola egiten zara? Nola egiten da? Ai, bueno, zelako elegante egiten duzun dantzan, zelako jantzi politak, zelako estilua eta zube, zelako artea dekozun, ez? Bideo grabatzen, montatzen, bai? Jo, zer esango zenioke Naia, norbanakoen kategorian, publikoaren sari irabazteko orduan, jendeari animatzeko, zer esango zenieke? Ez animatzeko, zuk irabazteko urtero. Zergatik ez? Bai. Ze ondo, eskerrik asko, Naia. Bueno, Alex, ez daki zerbait esan nahi duzun? Zerbait preparatuta ekarri duzu? Anekdota bat neukan. Anekdota? Ai, ez dakit mikrofona badabilen ala ez? Badabil? Bai, badabil, parkatu. Bene-benetakoa da. Ze gertatu zenik, Naiaren bideoa ikusi nuenean, aurretik abesti bat entzuten, hau bene-benetakoa da. Aiba. Abesti bat entzuten nahi nintzela. Bai. Oso aspaldikoa, hemengo zaharrenek ezautuko dute, igual, Txirrimirri eta Txiribitonen aspaldiko kanta bat. Hau egia da, etxean jarrita zegoena. Eta kanta horrek momentu baten esaten du, zoriontsu adiskide bat duena, benetan aberatsa baita. Eta jarraian, benetan esaten dut horrela izan zela, jarraian ikusi nuen bideo bat orduan, pentsatzen jardu nintzen, ia zenbateraino ez ote dien liburuak adiskide. Eta liburu horrek, Lur Gallastegiren liburuak gauza gogorrak ere kontatzen ditu, gauza oso ederrak ere bai, baina gauza oso gogorrak ere bai. Eta esaten nuen, igual, liburuak ere adiskidek bezala batzuetan gauza gogorrak kontatzen dizkigute, beste gauzatutan oso gozoak, baina zoriontsu adiskide bat duena, orduan, zorionak eta eskerrik asko denok aberatsago egiteagatik. Zorionak, zelako politxe, Alex, emozionaina, bueno, zorionak Naia, €1 bonua eta escape room baterako pasea lortu duzu, zorionak, eskerrik asko parte hartzeagatik. Eta hori, ia datorren urtin, norbanako gehiago animatzen diren publikoaren saria jasotzeko. Jarrituko dugu, epaimaiaren sariarekin jarrituko dugu oraingoan, ze ikastetxen kategorian esan bezala, epaimaiak 2 sari nagusi hautatu ditu. Ados, DBH 1 eta 2 multzoko book trailerrik onenarentzat eta DBH 3 eta 4ko book trailerrik onenarentzat. Saria, abentura txangoa eta €250 bonua liburu eta diskotan gastatzeko. Eta orain bai, ikus ditzagun DBH 1 eta 2 multzoko sari nagusirako sailkatu direzen finalistak.
Kaixo maitia. Zurekin hitz egin behar du. Zer gertatzen da? Zure amona oso gaixorik dago. Nikaraguara joan beharra daukat. Amonak eguneroko hau idatzi zuen zuretzat. If to lose, you can't afford to. Dena olatu batekin hasi zen. Dena estriborrera, Nizar! Baina zari zarete, ez! Askatu, ez! Ez, gure itxasontzia! Venga, ibiltzen, azkar! Ez daukagu lagun guztia. Baina, zergatik ez dugu egin ez? Iso! Azkar, Nizar, soka oso ahula dago, hemendik atera aldugu. Kontuz, Nizar, zer da hori? Traganarru bat, azkar goazen. Barkatu Aitor, baino jendea oso beldurtua dago. Ez! Lagundu! Liburuaren egileak Xabier eta Martin Etxeberria, ilustratzailea Alex Sanbi, editoriala Elkar. Egileak Jon Retolaza, Gari García eta Kimetz Cortez. Ahotsa Jon Retolaza, editorea Kimetz Cortez eta gidoi idazlea Gari García. Lehen olatua iritsi zenean, erabat ustekabean harrapatu gintuen. 3 olaturen ondoren, mundua guztiz aldatu zen, betirako. Lagunak nor dituzun jakitea garrantzitsua da bizitza. Baina, bizirauteko etxaiak nor dituzun jakitea ezinbestekoa da. Hauetxek dira finalistak, Izarrak, Txerri Hegalariak eta Ugaldetxo taldeak. Bai. Eta DBH bat 2 multzoan sari nagusia irabazi duen taldea da Txerri Hegalariak. Archipelagoa liburuaren book trailerrarekin eta kontu ze sorpresa badaukagu, ze saria banatzera igoko dira eszenatokira, Etxeberria anaiak Archipelagoa liburuaren sortzaileetakoak. Amentxe. Martin Etxeberria, Xabier Etxeberria. Eta bebai, bueno, igo daitezela sarituak. Kimetz Cortez, Gari García eta Jon Retolaza. Bueno, kaixo, amen dakazu ez, banatzeko. Amen, batetik. Hauetxek, bai, irudiz. Eta amen, sobretsua be, bai. Bueno, txalo bero bat, zorionak.
Bueno, txerri egalariak, hortxe, jaso zarixe. Torri pixkat aurrera txua, ze argiako hortxe, argire, beti junbigaz argire. Bueno, epaimaiaren iritziz, aurkeztu direnen lanen artean, originalena izan da zuena stop motion teknikara abilidu zue, lanketa itzela egin duzue muntaia osatzeko, gidoia oso ondo egina dago, eta liburuko trama nagusia primeran erakusten du. Musika proposa erabilidu zue bai, eta erritmo egokia du book trailerrak. Eta finean, lan bikaina egin duzue, zorionak. Ez dakiz zer pentsatuko da hemen, Xabierrek eta Martinek. Ze? Egia esan, nik ez naukan ikusita, eta harritu nau, eta zorionak honetan, oso politak, besteak ere bai, finalista guzti zorionak. Baina, bai, egia esan, artxipelagoa, badakizue, bere soinu fikzio esan da sortu ginula, eta guretzat bidei bat izan zan gero egokitzeako mikira. Baina ikusten dut, bidaia ez dala amaitu, eta zuek beste bidei bat egin dezutela, eta postan gaitu pila bat. Bai, bueno, eta baita ere, aipatu lan hau guretzat beti talde lan bat izan du da, baita ere. Zuen lana bezala, bai soinu fikzioa, Oierran Zabalekin ideaien originala izan zuna, eta gero erako mikil egitegoan Ale Sanbi marrazkilaria, eta sediaz koloristakin, eta bidei de berria ditugu abenturan, eta lantalde onditzen izango, tripulazio onditzen bai. Bueno, zuek ze, pozik zelan izan da elkarrekin lan egitea? Oituta zaudete elkarrekin lan egiten, edo? Bai. Batzutan txarto? Bai. Ja. Baina, bueno. Gehienetan batera egiten dugu. Bai, batzutan txarto, baina askotan ondo moldatzen zarete eta oso lan polita egin duzu, Bai, ez da, bueno, argazkitxo bat aterako dugu, Bai, eta gero, bukaeran barriro ikusiko dugu zuen book trailerra. Ia, amen, kamera. Etorri, Etxeberriaz, etorri. Ai, nahi zu modu. Bai, ez que zu, bai. Aurrerago, venga, ba. Hortxe. Gehiago, venga, ba. Oso ondo. Erori arte, ez? Bueno, eskerrik asko. Eta orain berri ikusiko dugu zuen lana zuek hartu zuen lekua, eskerrik asko. Ia, ikus dezagun, book trailer irabazlea. Dena oratu batekin hasi zen. Dena estriborrera, Nizar! Baina zari zarete, ez, askatu, ez! Ez, gure itxasontzia! Venga, ibiltzen, azkar, ez daukagu lagun guztia. Baina, zergatik ez dugu egin ez, Iso! Azkar, Nizar, soka oso ahula dago, hemendik atera aldugu. Kontuz, Nizar, zer da hori? Traganarru bat, azkar goazen. Barkatu Aitor, baino jendea oso beldurtua dago. Ez, lagundu! Liburuaren egileak Xabier eta Martin Etxeberria, ilustratzailea Alex Sanbi, editoriala Elkar. Egileak Jon Retolaza, Gari García eta Kimetz Cortez. Ahotsa Jon Retolaza, editorea Kimetz Cortez eta gidoi idazlea Gari García. Bueno, zorionak. Orain DBH 3 eta 4 kategoriara pasatuko gara. Saria, abentura txangoa eta 250 euroko bonua liburu eta diskotan gastatzeko. Eta hauetxek dira, book trailer finalistak. Bat bi hiru, arnaz hartu eta bota. Lau bosei, arnaz hartu eta bota. Zazpi zortzi batzi, arnaz hartu eta bota.
Guztia munstruekin hasi zen. Munstro asko, pila bat, milaka munstro. Aurrean ez badituzu ere, berdin-berdin ematen aldizut hemen. Izan ere, nik uste beti eman didatela min handiago aurrean izan ez ditudanean. Ezer egiten ez duten horiek dira, ikusleak, arriskuan zaudela ikusi eta beste aldera begiratzen dutenak. Oraingo honetan niri tokatu zait, baina ezin dut gehiago. Ikusi ezin bihurtu naiz, eta orain desagertzeko momentua iritsi da. Agur. Eskolako hormak batzuentzat atizabalak dira. Beste batzuentzat egunero gainditu beharreko hesiak. Hildala biziko kontua da Gorospe. Josu Arriola, telebistako aurkezle famatua. Asteak dira mehatxuak jasotzen ari dela, mehatxu anonimoak. Tipo jatorra da Arriola, ez du etxairik, nork egin nahi dialakorik. Norbait dut jarraika, bere begiak gainean ditut. Telefono deiazko gogoratzen ditut. Eztabaidak, neska bat zibilen tartean. Finalistak. Esan biharra dakat oso aktore honak zaretela, eta nik primeran gustora ikusiko neukela, honen telesail bat edo adibidez, Bueno, finalistak dira. Bide eskutuak, eakigu, eta 4-5. Eta DBH3 multzoan sari nagusia irabazi duen taldea da 4-5. Zorionak etxai Gordea liburuari buruz egin dute book trailerra, Jesuitinas Donostia ikastetxetik datoz. Eta, saria banatzera igoko da Garbine Mendizabal gora mesedez, eta bebai gora irabazleak Ander Albizu, Laura Parra, Maria Juarros, Nora Peñalba eta Natatxa Kobaltxuk. Zelan polita egin duzuen. Aiz, ilusiñoi banatzen. Ze ondo. Ia, amen. Igual laguntza beharko duzu, ze piloa diploma daude. Hortxe, amen, eta amen. Zorionak, hemen txeduzu zuen saria. Torri. Ui, zema zarete maine. Ui, ama. Amen. Torri pixkat aurrera xio, mesedez. Mikrofon hartuko dut. Beatu, zango dotzuet, epaimaiak zer esan duen, Laburra eta bizia da zuen book trailerra. Muntaia, argazkik ematen dioten efektua, erritmoa, musika, ofa, hotxaren kalitatea,
arbelako eskema, dena ondo pentsatu eta zaindu duzue, lan borobia osatu duzue, erakargia eta irakurtzeko gogoa pizten duena lan bikaina eta oso ondo zaindua. Garbin, ez dakizuk, zuk ikusi duzu, lehen ikusi zatxut hortxe, eskutun, ikusten, bideoak, book trailerrak, ze iritzi duzu honen inguruan? Ikaragarri iruditu zait, zorionak danoi, zorionak irakasle guztioi, ze badakit laguntzaile zeatela, eta horiek ezin ditugu baztu. Zorionak parte hartu dezuen guztioi, eta aurreko saridun batek esan du irakurtzeari aukera bat emateko eta era bat ados nago horrekin. Egi esan da, historia batzuk oinarri izaten die, irakurtzeko, baina zenek esango du, igual egunen baten zuek izango zatela, sortzaile eta idazle historia horienak edo agian historia horiek hartu eta telesaiak egin ditzakezuela euskeraz eta behar ditugu horiek ere ikusentzunezkoak elikatzeko. Beraz, zorionak eta animo guztioi. Eskerrik asko, Garbine. Da esan beharra dakat, pilo bat pertsona zarete taldean. Nola organizatzeko orduan, antolatzeko orduan, nola egiten duzue? Nor da hemen esaten da bena, zuk hau egingo duzu. Bueno, egia esan da, antolaketa pizkat liosa eta urte honetan arazoak izan ditugu antolatzeko, baina, azkenean, denon artean lortu dugu. Ze talde bazarete. Abentura txangoa irabazi duzu eta 250 euroko bonua, badakizue liburutan eta gastatzeko. Argazkitxoa? Hortxe. Garbin, etorri zu argazkire, bai. Ezedez, hortxe. Txalo bero bat eta berriro ikusiko dugu zuen proposamena. Eskerrik asko, zorionak. Hildala biziko kontua da Gorospe. Josu Arriola, telebistako aurkezle famatua. Asteak dira mehatxoak jasotzen ari dela, mehatxo anonimoak. Tipo jatorra da Arriola, ez du etxairik, nork egin nahi dialakorik. Norbait dut jarraika, bere begiak gainean ditut. Telefono deiazko gogoratzen ditut. Eztabaidak neska bat zibilen tartean. Eta orain, azkenik, epaimaiaren norbanakoen saria banatuko dugu. 3 parte hartzaile izan ditugu kategoria honetan, eta epaimaiak horietariko bat saritu nahi izan du. Eta ez dugu ikusteko beharrik, ja ikusi dugulako. Igo dadila berriz ere, Naia Elosegi Balentziaga, zezu zara irabazlea. Eta lehen aldiz historian nik banatuko dut saria. Ai, ama. Ai. Naia, zorionak potxola. A ber, amen dakazu. Dakazu irrider... zema sari irabazi dozuz gaur. Ai, ama. Zelan sentiuten zaz? Zure familia betorri da. Hortxe, etorri aurrera guan. Argazkia hobeto ikusteko. A ber, hortxe. Hola. Ezkerrera guan. Hortxe, bale. Bai. Naia, zelan sentiuten za? Ondo, eskertuta. Eskertuta, ez da? Egiz esan, usteot, book trailerren sariaren banaketaren historian, usteot, lehen da biziko saritua zarela, bitan saritua. Ez que oso lan polita egin duzu, ze polita bebai, zu bakarrik animatzea, book trailer bat sortzea, eta, zorionak, bixotzez. Nik zarixe banatu duten ez neupe diskurtzu bat emon bine banongun, eta oso arronago zutaz, jarraitu horrela. Venga, segi bera.
Bueno, ontxe, naia jartzen dani izango diot epaimaiak zer esan duen. Zipizkat urduri jartzen dani esan bengo esan bebai, eta ja bitan igo dako txaue. Ai, naia hon bai, zure leku hartzen duzunean, esango dotzut, epaimaiak zer esan da ben, zure book trailerraren inguruan. Esan du, luzetxua da, baina lanketa handia egin duela ikusten da. Erritmo egokia du, historiarekin bat dator, eleberriaren trama nagusia ondo islatzen duen gidoia osatu du, musika proposa erabiltzen du, irudiekin eta edukiarekin ondo uztartuta. Lan oso polita egin du. Eta, bueno, kontatuko doztazu gero, irri dara eta zer moduz da bien, zenu berostekotan nabil bat. Beraz, zorionak. Eta orain, ekitaldiari amaiera eman behar dutzago, sari guztia banatu ditugu, zorionak irabazlei, zorionak finaliste be bai, zezuek be, irabazleak zarete. Orain bai, igoko gara danok finalista be bai, denok eszenatokira, guztion artean argazki eder bat osatzeko. Eta, por cierto, finalistentzako be diplomak ditut. Beraz, finalista zaretenok etorri nigana, eta esan nahi, no, finalistanaz, eta mongo dutzuet diploma. Ados? Bera, igo eszenatokira, horti pasatu behar zarete. Bai, oso ondo. Ai, oso ondo. Bai, bueno, zuek be, bai, saria banatu duzunok be igo zaitezte, bai. Eszenatoki handia da, denok kabida dakago hemen. Oso ondo. Ja, hirugarren eszenaia, igual esan behar notzun gelditzeko. Oso ondo, amen. A ber, finalistak, nun daude finalistak? A ber, epaimaiaren saria, finalistak DBH bat eta bi taldean, izarrak taldean nun dago? Hemen zauze, oso ondo, zoriona pitxinez hemen zuen diploma, bueno, a ber, gero, a ber, DBH irutalau, eakigu taldea, eakigu, hemen, hause goiku, ai, hortxe. Gero, dakagu, epaimaiaren saria, finalista DBH irutalau, bi deskutuak taldea, hemen txe, hause goiku da zegoena, eskerrik asko. Eta ugaldetxo taldea, nundago ugaldetxo taldea, amen, bueno, zorionak. Ia, etorri denok aurrera, zehor argirik ez dakazue, eta bestelan emoten dago ez dagoela inor, eta pioa jente gazamen. Bueno, zorionak danoi, hortxe argazki kolektibo aterako dugu. Bale, batzun makurtu, venga, ba. Hola. Oso, eta pixka bildu. Torri zu pixka aurrera txuago. Oso ondo. Bueno, eta argazkia atera bitartean esango dugu, eskerrik asko guztioi, eskerrik asko tortzeagatik, parte hartzeagatik, eskerrik asko euskeraz irakurtzeagatik, eskerrik asko Gipuzkoako foru aldundiari, eta, bebai, esan biharra dakat, informazio guzti laster ukiko dozuela liburu gaztearen webunean, ze datorren ikasturterako irakurgaiak eta ja, dagoeneko, ja aukeratuta daude, bale? Badakizuen laster, liburu gaztearen webunean izango duzue horren berri, baina, bueno, inork, zuetariko inork irakurtzen hasteko gogori baldin badauka, hemen duzue uda honetarako ere irakurgai sorta ederra, bale? Ze hauek dira datorren ediziorako proposatutako irakurgaiak. Batetik, DBH bat eta bi kategorian, Limbo Planeta eta Anastasini Zirkua. Eta DBH iru eta lau kategorian, Alaia Martin eta Udanean zaren eskutik, eta behi euskaldun baten memoriak. Eta, bueno, aipamen berezia be jaso dute, Ibai Gorria memorianen giltza eta gurpilak liburuek. Eta, bueno, hortxe, ja, diploma jasota, saria jasota, eskerrik asko guzti, eskerrik asko Garbine, maja, txalo bero bat zegoentzako. Eta eskerrik asko Kutxa Fundazioari be bai, hau posible egiteagatik, eskerrik asko guztioi.